Bueno, dena gaude sarien zai, eta bueno, azkeneko momentuko emozioak. Hauek ez dut emaira etorri. Deituko ditu. Bueno, ez, iritsi da, espero denek, ez, bukatzeko momentua ere, ez, asko gozatu dugu, baina bukatzen hasiko geha, oin esaten duten bezala, ez? Pixka kostako zaiguz, lehenengo, ba, ez, ondo merezitako sari hoiek eman behar ditugu, ez, badakizue, ahozko aurkezpenetan, jakintza arlo bakoitzeko saridun bat hautatzen dugula, ez pentsa lan erraza denik hori, ez, gure burua usteak eukitze ditugu hortako, izan ere, bueno, lehenengo batzorde zientifikoko kideek proposatzen dituzte lanak sarietarako, gero aldizkari espezializatuetara bidaltzen dira hango iritzia jasotzeko, eta azkenik, ba, hemen egiten dituzuen aurkezpenak ere kontutan hartzen ditugu hortarako. Orduan, ba, zalantzaskokin, baino, bat hautatu behar izaten da, eta... Izan ere, ez dakigu hemen egongo diren ikertzaile horiek. Naiz eta, harrituta gauden, zebeteta dagoen sala, eta zebeteta egondan, hiru egunetan, eta hau, benetan, bost ikergaztetan izan da, beteen egondan kongresua. Osa, que alde horretatik, kasi danok saridun, eh? Hori, hori. Bueno, ba... Bueno, vale, batzu, beste batzu baino gehiago, bai, bai, bai. Que ni goia jotzen dut, onelango momentu eta postasunez. Bueno, bos sari hori ez gain, udalbiltzak ere beste sari berezi bat ematen du, ez? Ba... Bai. Eta horren oinarria da, injustu ere, jakintza arlo horietan ere sarietarako proposatzen direnak. Ez doa aparte. Kriba horretan ere sartzen da gero udalbiltzarekin ematen den saria. Eta mikroaurkezpenei ere, noski hain ondo egiten duzuen horri ere, ba, emango diogu sari bat, ez? Bueno, bi sarituko ditugu, hori da. Uste, ja, gehiagitzen dutela, eta ja, zesate duten. Bueno, baina, saridunak aipatu aurretik, ez? Nik uste, sariak ematen dituztenek, ba, edukiko dutela zer esan, ez? Sari hoiek, ba, ematen ditu Donostiko udalak, ematen ditu UEUk, eta ematen ditu udalbiltzak, ez? Eta hemen ditugu, ba, erakunde horietako ordezkariak, ez? Eta nik uste de, beraiek ere, ba, sariak banatu aurretik, zerbait esan nahiko digutela, eta, bueno, ba, ez, maira pasa nahiko dutela lehenengo, ez, hori egiteko, ez, orduan, ba, baukagu, ez, Donostiko udaletik Jon Insausti, ez, gero, UEUtik, Aitor, torreko da, eta udalbiltzatik Javier Resurmendi, beraz, mesedez, igo, eta... Eta txalotuko dut. Bueno, kaixo, eguer dion, hau bai dala atsegina, ez da, sariak banatzea. Eta, zera, Olatzek eta Ainhoak oso ondo esan duten bezala, ez da, erreixa izan, bueno, izan ere, ba, bai argi dago maila oso altua dela, besteak beste mikro aurkezperena izan da gauza bat oso bitxia, ez, hiru minuturo, zenbat informazio, zenbat gai, ze kontziente garen, ze gutxi dakigun zenbait gauzetaz. Adibidez, egon dira, igual, 9 minutu jarraian, ustez, hola, ziur, ze zalantza asko ulertuko ote dut, edo ez dakit oso ondo. Baina ziur ulertu dana izan da, bombilla hitza, ez? Eta gainera oso ondo esplikatua, ba horre, ari horretatik pasatzen dena, eta beroa eragiten duela, eta pentsatu, hombre, ba, nik,
oso urrutinago zientzia lorretatik, baina empirikoki ere frogatu detinez bombilla batekin erretzerakoan, ez? Ba, ondo goaz. Bueno, ba hori, ba placer bat saria izango da sariak banatzean, esan dezuen bezala ere ikustea aretoa zera bete eta oso pozgarria da. Eta azkenean nahiko dezuena izango den ezakitea nortzuk izan diren saiduna, bai igual isilduko naiz pixka bat, bai. Bueno, eta orduan zera Donostiko zera udalaren izenean hitzartuko du Jon Insausti. Kultura eta euskara zinegotzi. Bueno, eguardion guztioi. Bueno, neri gaur tokatu zait zuei zerbait kontatzea, baina uste dut nik esan baino gaurko honetan gehiago daukadala entzuteko, edo hori behintzatarri gelditu zait. Alare, minutu batean eta labur, geure eguneroko jardunean, ba, gustatzen zaigu esatea ala sinisten dugulako, dosi hori daukagulako behintzat buruan, Donostian bi ezaugarri nagusi ditugula. Batetik, Donostia badala euskararen hiria, eta bestalde, Donostia ezagutza eta zientziaren hiria ere badela. Eta hori esaten dugu sinisten dugulako, eta horretan lan egin nahi dugulako, eta datuak ere jakina baditugulako, hori frogatzen dutenak. Ezin ukatu Euskal Herri guztian zehar, hiriburu guztietan Donostia dela euskaldu dena, eta hori mantentzeko ezinbestekoa izan dela urtetik urtera hizkuntza politiketan ere berrinkuntza egitea eta gauza berriak asmatzea, ez? Horrek mantendu gaituelako beti sendo, ez? Tensioan nerbian baino beti mantendu gaituelako sendo. Eta bestalde batetik, zientzia eta ezagutzan ere sakondu nahi dugula. Eta hortan ere datuak badauzkagu. Oinarri ona daukagu, 6.000 persona baino gehiagok egiten dute lan zientzia eta ezagutzaren esparruan, eta baita geure ikerketa garapenean eta barne produktu gordinan daukan pisua ere handia zabala dalako, ez? 1,6 erkidegoan 2,1 da, beraz, uste dut oinarri sendoak baditugula horretan sakontzeko eta ikergazte kongresu honek ondo baino hobeto jasotzen dituela bi oinarri horiek eta Donostiak horretan aurrera egiteko horretan sakontzeko honek sekulako ekarpena egin duela, beraz, zorionak saridun guztiei eta jarrai dezagun guztiok batera euskaraz sortzen. Eskerrik asko. Osondoa, mi esker zuri, Jon. Donostiar bezala, atsegina hori entzutea ere. Zera, eta azkenik, udalbiltzaren izenean daukagu hemen Javi Asumendi, esan duten bezala udalbiltzak zera babesten du sari berezia, hemen dago izena, oraindik ezin da esan, eta orduan zurea da hitza. Bueno, ni ere asko ez naiz luzatuko gaurko protagonistak zuek zaretelako. Bai, eskertu nahi dizuet egiten duzuen ekarpena, hasteko zuen ikerketengatik, ez dakit kontzienteak zareten egiten dituzuenean gizarteari egiten diozuen ekarpena, askotan egiten ditugu gauzak horrek suposatzen duen kontzienteak esan gabe. Eta gero baita ere, gainera, erabaki duzuelako euskaraz egitea, ziur aski agian presio batzuen gainetik, sortzailei ere gertatzen zaien bezala, ziur aski norbaitek esan dizue, baina zergatik egiten duzue ikerketa hau euskaraz, egin iztun handia gehiagoko hizkuntza batean, ingelesez, eta edapen gehiagokiko du, eta gauza hile guztiak, eta zuek alare, erabaki duzue, burugogor, euskaraz egitea zuen ikerketak, eta Ainhoak esan duen bezala, horrek euskarari ematen dio prestigioa, eta beraz zuek ere sekulako ekarpena egiten dio zue euskarari. Gero bestetik, udalbiltzan lan egiten dugu Euskal Herriko udalez berainekin, udalgintza eraldatzailean, eta burujabetzetan, eta horrek eskatzen digu berrikuntza, eraldatzea, eta ikerketarekin kontatzea, eta maila zehatzago partikularrago batean, zuen ikerketak ere oso baliogarriak dira guretzat, izan ere proiektu batzuk ditugu ere ikerlariekin eta unibertsitateekin, zentzu horretan. Eta, horrengatik gauza hoiengatik guztiengatik, benetan mila esker eta sorionak denei, bereziki sarituei, baina denei. Bai.
Bai, orain ja bai iritsi dela momentua eta dana irisgarriago egiteko. Aurreko partera bajatuko dira. Mantenduko dugu apur bete espektazio ondino. Venga. Ba, hasiko gara, eh? Lehenik eta behin emango ditugu zientzia arlo, bost zientzia arloetako sariak. Hasiko gara giza zientziak eta arteko sariarekin. Eta lehenengo esango dugu artikuluaren izenburua eta horrela mantentzen dugu apurben naiz eta berak jakingo dauen. Baina, izan da momento ia. Basaridunak aurkeztu du kode alternantziaren erabilera euskara gaztelania gazte elebidunengan. Eta aurkezlea Mikel Pérez González izan da. Zorionak, Mikel. Gizarte, zientzia eta zuzenbide arloan, saritutako lana, genero ikuspegia aintzat hartzen duen botere judizial baterantz, bere integrazioa antolakuntza judizialean eta jurisdikzio funtzioan. Ez, letra ere ez dut ulertzen. Eta sariduna Sara Arruti Benito da. Bale, ingeniaritza eta arkitektura lorrian, irabazleak aurkeztu dau aerosorgailu flotagarrien kontrol tekniken garapena energia eolikoaren ekoizpena optimizatzeko, eta aurkezlea Eneko Sotomayor Pego izan da. Ez da eskubidein, nahi izenburu luzenak tokatzen zaizkitu. Osasun zientzietan, saritutako lana, kognitiboki auskorrak diren pertsonengan, narriadura kognitiboa, dementzia, prebentzioko eskuartze kognitibo edo... Prebenitzeko eskuartze kognitibo eta, bueno... Sozioemozional baten proposamena goiza indutik zita gogonera. Bueno, irabazlean Naira Ros López. Naia, nahi. Nahi. Bueno, qué desastre. Agotadelo, he retirado. Tenuzo guaparia. Tenuzo guaparia. Igertzena danok iritsi garela apurbe justito, ja, sari banak eta zuen aurpeiak ere ez dira obiak, eh? Ez pentsa. Bale, zientziak eta naturzientzien alorrian, irabazlea mintzeko kolesterola bakteriotoksinen aspaldiko laguna izan da irabazlea eta Jone Amuategi izan da egilea.
ez dakit bere orde, zeberaz dago hemen, Amaia González, bai, Amaia González de jasoko du bere parte. Bueno, azkenik, aurkezpen sarituen artean udalbitzako sari berezia daukagu eta sari hau jasoko duen lana da zaintzaren inguruko iruditegiak zestoako zaintza ekosisteman eta lanaren aurkezlea Alaitz Uriarte Goikoetxea izan da. Izen bat, bai, bia. Egia, aurkezpena biek egin zutela, nik hemen ez dut ikusten bigarrena izenik. Maider. Ba, bigarrena Maider. Abizen bat ere ukiko. Vale, baia mikroaurkezpenen sariak emango ditu bizari dira. Horretarako kontutan hartu dugu asteazkeneko saie luze hori, baina guztiz era mangarria izan zena. Atxoko, a ber, superdinamikoa izan zan, bi aurkezle, oso ondo portatu ginen danok. Asteazkenekoa, atxokoa eta gaurkoa baita ere. Gelditu gara kafean, gaurko emaitzak ere ikusten, bale? Eta danak konparatu ditugu. Bizari izango dira, eta bat ezatearen, batetik astearen, hasiko naz urrunena aurkeztu zuena, eta lana izan zen modelizazioa aurrera pausu tren ibilgailuen ekidura eredu, uste dut, Irati Mendia García. Hau bai, igual deitzen dugu bigarrena eta egiten dugu biek. Zeran edo, egon. Vale, ba, bigarren sariduna, gaur, bigarren sariduna gaur aurkeztu du, beraz, pentsatze dut hemen egongo dala. Laren izenburua da litio-ioizko bateriak kudeatzeko sistemen segurtasun funtzionala. Segurtasun funtzionala, eta egilea Xavier Arrastoa Laskanotegi. Zorionez, oinatzez. Bueno, eta orain ja bai amaituko dugu, horretarako ja Olatz eta Aitorrek ingo digute apur bete amaiera hitz batzuk, dano gauz posik eta petxatze dut hori dala eurek ere islatuko dutena. Eskerrik asko. Bueno, adostu dugu laburrak izango garela, ezta? Ben sariak banatuta. Tira, ba, eren egun esaten genuen ongi etorriak ikergazte nazioarteko ikerketa euskeraz kongresura, eta orain ba, ongi etorriak kongresuaren agurrera ere, ezta? Zer esan, ba, esaten genuen hasieran ikergazteren lehenengo edizioan, 2015ean,
zera, ikerketak badaki euskeraz, eta hiru egun hauetan ba hori frogatu da, ezta? Badakiela euskeraz, badakiela euskalki desberdinetan, eta badakiela zientzia arlo oso, oso, oso desberdinetan. Horrekin batera, ba, ikergazte eta ueuren beti berezko zena izan da disiplina artekotasuna, egin zuko aipatuko duzu pixka bat hori zerren garatu den, eta horrek ere basko posten gaitu guztiok, ezta? Askotan disiplinartekotasuna ez da garatzen behar bezain beste eta bueno, balio erantzi badauka, ez da? UEU beti saiatu da hori zera bultzatzen. Komunitate zientifikoa saretu, trinkotu, elkar ezagutzea baita ere, ba uste dugu horretarako balio izan duela, lehenitzek indigute inguma datu baseari buruz, inguman informazioa dago, eta egun hauetan egin deguna da ba hor ingumaren atzean dauden hainbat eta hainbati aurpegia jarri eta elkar ezagutu, ezta? Eta bueno, ba kongresu zientifiko guztiek berez daukaten emaitza eduki behar duten emaitza zientifikoa, ba sorteko nintzak teke esatera, ba oso ona izan dela, eta horrekin batera ba igual beste ezaugarriren bate azpimarratu, ez? Azten genuen lehenengo zera hitzaldia Sofie Eskotekin, ba zientzia eta barrea uztartuz, ez? Segurazki askotan egiten ez dara edo gutxitan egiten dena, ez? UEUk badauka ekimen bat beste unibertsitateetan Neronek behintzat ezagutu ez dudana, barredromoa deitzen dena. Agian urrengo saiora Sofie Eskot ekarri barko dugu bere saioa egin dezan inglesez. Zan nahi dut, zientzia estandarizatua saiatzen gara garatzen, baina zergatik ez jarri gatz edo piper pixka bat, eta zergatik ez umoretik, ez? Eta, bueno, ba hori, ba zientziaz gain aurpegiak egon dira hemen, pertsona gaude, elkar ezagutu, dokan atzo ere oso giro majoa egon zen, eta aurre entzun dugu baten batek ukiduela orgasmo zientifikoa, hori ja izan da benetan zirraragarria. Orduan hori dela ta ba nik zera eskertu honen atzean dauden guztiak, egon diren unibertsitate guztiak, erakundeak, hemen ditugu Donostiko udala, udalbiltza, eta batez ere nola ez ba eskertu ba UEUko lantalde guztiak eta bertan somatzen den giroa ere bada zerbaiten adierazle, hain zuzen ere ba dagoen, bueno, ilusioa bultzatzeko zientzia euskeraz, ezta? Ez bakarrik emaitzak, ingumarena ba nik uste nahiko ikusgarria izan dela egiten ari dena eta egingo dena, mana adibidez esan nahi dut. Eta bueno, ba horren atzean ikusten da benetako gogo bat, ilusio bat, eta orduan, bueno, ba bukatu zoriontzen mezaten guztiak eta bereziki ba UEUn bultzakari diren lagun guzti hoiek, eta jos, ez dakit zenbatean izan dut bukatu behar nuela, baina ez dut ekarri, eta orduan burua datorkidan azken ideia, baina bai esan nahi dut mezaten daukazue UEUren ezagutza maila desberdina, bueno, berdin dio aspalditik UEUkide izan, ikergazte, madurikerren bat edo beste, esan nahi dudana da, bueno, UEUren ateak zabal-zabal-zabali daudela denentzat, edozin unibertsitatetik etorrita ere noski, eta, bueno, ba hori, ba animatzeko, printzipioz UEUn sartzeko modu naturala da, bagoitza dagokion saila, disiplina artekotasuna landuta ere, eta animatu, eta norbait pentsatzen ari bada, ba, beste kompromiso bat, beste lan bat, bueno, baita ere horrera bateko malgutasuna dago, eta kompromiso maila gora beratxua izan daiteke lan maila esan daite, ezta? Bueno, bauri, ba, zorionak guztiei, eta eskerrik asko. Bueno, nila uste dut nahikoa entzuna zuela egun hauetan, eta saiatuko naiz labur izaten. Lehenengo pare bat ohar, ez? Ja, esan berdizuet, aurkeztu dizkiguten datu horiek ingumakoak
ja ez diala egiak, bueno, egia da ze hor argi jartzezun ikergazte batetik Laurakoa zela, ez? Orduan, esan zuen lanak badaudela atzi gai ikergazteko webgunean, inguman ere dagoeneko badaudela, eta laizter, ez, edukiko dutela doia, ez? Orduan, bueno, ba, bide honean doazela, egun batzuk tardatuko dutela bukatuta egoteko, baina bestalde, ba, etorri zareten guztiok noski, jasoko duzue parte hartze ziurtagiria, hemendikan, ba, egun batzutara, eta, ez, baitare, ba, aurkezpenen ziurtagiria. Eta, bueno, proiektuen deialdia ere, behin eta berriz aipatu duguna, datorren astelenetik aurrera edo, egongo da ikergazteko webgunean atzigai. Ez? Beraz, ba, bota juzue begira bat, atzo hasi zenuten lanketa hori, ba, jarraitu eta animatu. Proiektuak aurkezteko epea egongo da, ekainaren batetikan, irailaren erdi alte, ez dakitu gehi edo zehatz mehatzen naiz datakin goatzen oain, baina bueno, hoiek hola pixka bat azken oharrak, ez, eta egia esan etzai gehatzen eskertzea besterik, ez, azten genuen saio hau andala hiru egun edo, ba, esan ez, zuei esker geundela hemen, ez? Azken finean, ba, 162 lan bihali ikuzuelako, ez? Hoietatik, ba, 150-etik gora aurkeztu dira hemen, ez? Ba, giza zientzietako 18, zientzia eta natur zientzietako 42 aurten, ez? Gizarte zientzietako 39, ingenieritzako 24 eta osasuneko 27. Hori aurten nola izan da, baina hor dakiz, ikusi dugu urtetik urtera aldatzen dala, ez? Jakintza arlo batean edo ba, giro gehiago sortzen dala eta animatzen dala edo, ez? Baina, bueno, horri esker elkartu gea hemen pilo bat, ez? Eta esaten genuen elkarrekin, baina gainea benetan, ez? Saio ekitalde honetan, Ainhoak esan duen bezala, inoiz baino beteago ikusi ditugu areto guztiak, inoiz baino beteago, baino azkeneko momentura arte, ez? Osea, atzo atxaldean bertan ere, zeuden itzaldietan, eta dena beteta, eta, bueno, ba, nik behintzat hortik jasotzen duen feedbacka da, gu gustora gaudela, baino zuek ere, ez? Gustora zaudetela, eta horrek ba sekulako poza ematen du, ze egia esan imaginatu dezakezuten bezala guztia antolatzea ba lana da, Ainhoak, osea, hemen lantalde handia dago, ez, baino Ainhoa eta biok eta aurten Eli Perez Gaztelu eduki dugu Deustutik laguntzen, ba, bide luzea egin dugu hau lotzen, ez? Baino uste dugu, ez? Ba, adibidez, aurten Deustutko gonbidatu bat eukitzeak lortu duela ere Deustutik ba, lan gehiago jasotzea eta pixka bat ba, horra saltzen da, ez? Ikuste da EHU zentrala dela, ez? Erakutsi diguten datu horietan ba, pixka bat hori ere kolorez jaztea edo pixka bat anistasuna bultzatzea hortikan, ez? Beraz, bueno, ba, uste, nik eskerrak ematen dizkizue, baina uste guztion, ez? Gu iruan izenean eskerrak ematen dizkizue dala, ez? Eta benetan gozada bat izan dala zuek entzutea, ez da izaspertuko hori esateaz, ja, bidaltzen dituzuen lanak onak dira, baina gero ze ondo komunikatzen dezuen ere, ba, izugarri ederra da, ez? Guk egiten genuena baino asko zeu betu egiten dezu, eh? Osea, dantza kosta egite zaizue pixka gehiago, hori ja atzo ikusi nuen, baina, bueno, azkenean animatzen da jendea, eta bago giroa, orduan,
nik uste dut besterik gabe ja egun intentsoak izan diala denontzat, eta ba, gila esan ezakiz ze gualdi iten duen kanpoan, ze hiru egun zulo hontan sartuta ez da ezer ikusi ere iten. Eskerrik asko berriro ere. Espero dugu Ikergazte 2025erako ja ideiak lantzen ariko zeatela, eta gustu handiz, ez? Ba, jasoko zaituztegula berriro eta partekatuko dugula zuekin, ba, beste egun batzuk.